Euskaraz, zuk zergatik ez? Euskaraz, zuk zergatik ez? Kaixo, gaur euskara ikasten 11. saioa egingo dugu. Eta zer ikasiko dugu gaur? Gaur sendagiaren gana goaz. Sendagiaren gana? Bai, gaur sendagiaren gana goaz. Hoy vamos al médico. Kaixo, Xavier, egunon. Egunon. Zenbat persona etorri dira konsultara? Gaur 2 pertsona etorri dira bakarrik. Ondo, prest nago. Bueno. Egunon, baina, zer egiten duzue hor elkarrekin? Altza gaitxe bertan. Ez alduzu ikusten hor ezin dela segi? Barkatu, ez nahi konturatu. Gogoratu, mantendu distantzia. Rocío, zu izango zara lehenengoa, eta Baran, zu bigarrena, ados. Bai, ados. Zer esan du? Ni lehenengoa naizela, eta zu bigarrena. Egunon. Ez hori horrendik. Eman. Egunon, zer gertatzen zaizu? Buruko mina daukat. Temperatura hartu alduzu etxean? Ez dut hartu. Tira, nik hartuko dizu. Sukarra daukazu. Koronavirus froga egingo dizut. Hau, nire sudurra. Orain sudurra eta buruak mina daukat. Orain, joan zaitez etxera emaitza jakin arte. Eta noiz jakingo dut positibo edo negatiboa den? Hemendik 2 egunetara jakingo duzu. Bale. Galdera bat. Ogia erostera joan naiteke. Ogi erostera ez noski. Orain bertan joan zaitez etxera eta ez mugitu hortik emaitza jakin arte. Ados, agur, etxera noa. Zuzen etxera. Etxera. Bale. Hurrengoa mesedez. Ez egin. Kaixo, Zer gertatzen zaizu? poliki hitz egin mesedez. Ni euskara ikasten ari naiz, eta ez dakit oso ondo hitz egiten. Ez kezkatu, nik lagunduko dizut. Zer gertatzen zaizu? Zer? Ea, zer gertatzen zaizun, a ber, ¿qué te pasa? Buruan mina daukala. Ez, hankan mina daukat. Ez, barkatu. Ipurdia mina daukat. Ez, hau besoa da. Egia da, besoan mina daukat. Utzi ikusten. Luzatu besoa, mesedez. Mina alduzu besoan? Ez dut minik. Ireki eta itxi eskua, mesedez. Ez, begiak ez, eskua. Bai. Mina duzu? Ez dut minik. Orain, altza besoa. Zu ez, besoa. Egia da. Ezin dut. Radiografia bat egingo dizut. Radiografia bat, zer da hori? Argazki bat bezala
baino zure besoa barrutik ondo ikusteko. Korri, Xabier, radiografia bat egingo dugu. Bueno, Hau sustoa, zer da hori? betaurreko batzuk dira. Zure besoa ondo ikusteko barrutik. Luzatu besoa, mesedez. Listo, nahikoa, ja badakit zer gertatzen zaizu. Besoan indarra falta zaizu. Indarra, zer da hori? Indarra da fuerza. 3 barrita emango dizkizu. Bat hartuko duzu goizean. Beste bat hartuko duzu arratsaldean eta azkena gauean hartuko duzu. Ulertu duzu? Bai, bat goizean, a la mañana. Beste bat arratsaldean, a la tarde. Eta beste bat gauean, a la noche. Bai, oso ondo ulertu duzu. Goizean, arratsaldean eta gauean. Oso ondo.